Udaberri giro bikaina izan dute Donosteko udazkeneko feria egunean. Horrekin animatuta jendetza bildu da karriketan eta aziendak ere azken urteetan baino gehiago plazaratu da. Karrikako saltzaileen postuak ere ugariak izan dira eta Donestebarrak elkarteko merkatariak ere beraien outlet salgaiak karrikatara atera dituzte. Mendiburu eta Martin Tratanteek behi aziendak bere aretzeekin plazaratu dituzte, baina horretaz gain behorrak, poniak eta mandoak eta astotxoak ere aunitzera eman dituzte bertzea abeltzainek. 10 bat astotiki eta mandoa zaintzen Donamariko Sorameneko Fernando Inda 16 urteko gaztea zegoen. Ongi ezitako mando gazte batengatik 3.000 euro ere eska daitezkeela aipatu digu, eskatzea libre baita. Izan ere, aunitzek egurra ateratzeko erabiltzen dituzten mandoak, baita Huesca aldean ere basurdeak mendizokoetatik ateratzeko ere. Astotikiengatik berriz 100 euro eskatzen zituen. Txikiak izanagatik guziak arrazagarrikoak zituen eta bakoitzak bere pedigria erakusten duen paperak ere bazuen. Janari kontuak ere ezin alde batera utzi ferietan, honela turroiak, txorizoak, baratzuriak, gaztak, urdaiazpikoak, zer nahi gauza bazen erosteko modua. Horretaz gain, taloak arrakasta izan dute aurtengoan, eta 3 postu paratu dituzte leku ezberdinetan. Eitzako sarale gitarrek, Sabiesko talogileek eta Lizondoko etxaileko errotakoek. Arkopilarekin batera, iruinarra, gazta, txistorra edo txokolatea eskaintzen zuten. Baina euskal produktuaz gain aurten berrikuntza Galizakoa izan da. Pedro Ribeirok Lugotik zuzenean pulpoa feira eskaintzen zuen bere aterpean, platera 11 eurotan eta Ribeiro edo Albariño ardoaz guztita. 680 kilometro egin behar izan baditu ere, asteburuan Burgos aldean, Kinkozez Elluson eta Arnedon Errioxan ere izatekoa zen, bere 2 lankideekin batera. Karrikako komertzianteen postuekin batera, elkartasuna adierazteko bertze batzuk ere baziren. Erreka elkarteak zuk aukeratu, zuk erabaki kanpainaren baitan duen proiektuaren berri ematen zuen. Saharaztanekoek, udan Saharakon eskamutikoak gurera ekartzea laguntzeko tombola antolatu zuten. Eta Anfasekoek, itxusi errazkilari taldearen bitartez eta Oronozko suhiltzaileen laguntzarekin egindako egutegi solidarioa sartzen zuten 5 eurotan. Arratsaldean segidetzan zuen feriak, postuekin eta herri kirol jaialdiarekin.